azkenaldian musika proposamen berri ugari agertzen ari dira Euskal Herriko musika estenan. Harria horietako bat da. Musikari arituak batzen dira egitasmo berri honetan, eta taldearen lehen diskoa ezagutzeko Entsegu lokalean egin dugu hitzordua. Gaur, gurean, Harria taldea. Galdurik nago, urduri nago, mundu zahar berri honen aurrean, animari gabeko lur madari katu hontan. Ase ezina, imagina ezina, hondamendia ingertu ikusia, begiratzen zigorrera ezer ikasi gabe kamin ematen dit. Aitor Aldanondu musikariaren ekimenetik sortzen da Harria taldea. Musikariak batzen joan da gaur egungo formazioa osatu arte. Harria sortzen da bi proiektotatik, pixkat. Bat ni Maitanekin etxian, Maitanetan ni pareja etxian kantu batzu sortzen, idea bat da proiektu bat itxeko, eta bebai beste alde batetik Uberakin, Ekaitzekin beste proiektu bat naukan, kalian berbai da, zehose batera itxeko, eta orduan, denbora falta batetik azkenian, pandemia bestia, ume bat eukin ginuan, jale asko zagoen. Orduan, bi proiektuak uztartu behar izan ginu zen, nik aspaldiko kantu batzu nauzkan, aspaldikoak, esain aspaldikoak, eta urtietan ziarror zeren kantu batzuk, eta gero berri batzuk, eta hortik tiraka. Goizen bat izan zen pandemian, eta aurretik igual bebai, baina pandemian askotan azkenean sofan zare gitarrakin eta melodia batzuk hor urten ziren. Eta gero gisa da justo umia jaio zen, eta ni pixka kanpo egon izan taldetik, eta ja benetan Harria formazioa sortu zanean, orduan hasi nintzen parte hartzen gehiago, hasi ginen lokala etortzen formato berri zian, ez? Eta horaxe. Hori da, ja ondala urte da esente, elkar ezagutzen ginen, Aitor eta Bixok, eta proiektun bat eitzeko proposatu zoztan. Eta atzeratzen, gero pandemia etorri zen ebai, eta azkenian, bi proiektu horrek ebai, elkartu zian, eta hortik Harria. Nik uste dut Aitorrek zeuzkala hor kanta batzuk, aspaldikuak batzuk, beste batzuk esain beste, zeuzkana hor bueltaka buruan. Eta imaginatzen dut bere buruan bazagoela asmo bat, noiz, hori plazaratzeko, ez? Eta ditxu zuztanean, bateria grabako zein nuke eta baietz, esan dutzen, ezagutzen daban, beste proiektu batzutatik. Eta nik uste dut Aitor dalan pixkat erdigunea, baina kontuan hartzen zabala berak, Maitanekin dagoeneko batxean kanta batzuko ala bestuta edo probauta zeuzkala, eta basi ginen nolabait hirukote horrik gero Maitane txertatzen eta gero bain betiko forma hori emoten, ez? Kontu izan zen beti galdetzen otzen diskoei buruz, ze moduz doia urtengo da, eta zuzenekotan aztekoaga ez dakit hilabete batzutara, baina ez dauko bajista ezagutzen duzu norbait, eta pentsauko bestela esan zen katxondeguan, ez pozu inorto batzen, ni animauko nahi da, hortik 15 egunera eroia deitu zoztan, disko entzunean, da esan, animauko nahiz probatzera zer, da egisa esan hartu neman instrumento berri bat niretzako, estilo berri bat, eta ikasten abestiak eta instrumentua jotzen. Aitor cuando me llamó, en principio iba a ser solo una canción, y cuando grabé esa, me mandó otra, y después de la segunda, la tercera. Y así fue un poco el asunto. Pero en principio solo iba a ser hacer las guitarras en el disco y ya está. Y le dije, si necesitas a alguien, pues eso, él lo vio y ya está, y aquí estoy. Musikalki folk eta rock giroetan dator Harria, baino kantuetan erakin askotarikoak entzun daitezke. Countrya, popa edo psikodelia tartean. Idea hori izan pixkat. Nasketia gotia. Gero idea garbi bat zauan graba aurretik, nire ginoala Fredikin estudioan gauzak norabidea hartzia. Jakin barek nora joango ziren, pixkat hori. Ez ginoan nahi asko lantzia kantuak bez, taldea bezokon formauta. Orduan ez ginean oin zuzenia modan bi gitarra eta orduan
lokalian gauzak ezeben sonatzen geixegi bez, baina, bueno, idea bat zaban kantuen atzetik, batzuk oso garbisa ziren, hau folkisa da, baina, bueno, beste batzuk bide ezberdin agartu ditu. Nik uste dut diskonek daukana da bastante variopentua dela, ez? Bai dauka pixkat country, folk, rock, bueno, psikodelia, ez dakit. Abesti bakoitza gero hartu dugu estudioan bai norabide batzuk eta ez dakit, daneti dagoela pentsatzen dut. Bai, niri behintzat pertsonalki beti gustau jat egotia proiektu baten zeinetan aukera desberdina daren jotzak orduan. Hau da, oso enkasiota darenak genero baten, bai gustatzen jataz, baina musikari bezala beti gustau jatera entzutea diska bat, zeinetan, bueno, kanta bakoitzak eskaintzen dutzun zerbait desberdina, bueno, hildo beretik jundan, nolabait, baina sorpresak ematen ditxuna. Egia da nire datorrela oso folketik igual, eta hau niri oso gitarrero egite jat, eta ez da bauka psikodelia bai, 70ko rockan maseak bai. Izareik folka izatea, baina, bueno, esango nuke beste adar batzuk jotzen dugula. Musikalki anitza da diskoa. Kantu bakoitza banaka landu izan da, bakoitzari bere norabidea emanez. Freik esatez, holako diskoak ez ditzen. Ez, bueno, diru daukanak bai. Diruik ez dago asko, baina, bueno. Nekua lan, Frei enroia izan asko. Idatzi izan arregluak, aize arregluak, soka arregluak, eta, bueno, orduan, hori, eskatze zebana bizkat, gero biolin bat sartu ginoan beba este kanta baten, hori, kantuak eskatze zebena saiatua emoten, aldan egian. Orduan, bai, alde hortatik, denbora asko diskoa grabatzen, lasai eta bizkat hortitik gara. Bai, mimoak egindako diskoa eta kantuak bakoitzak armando tzagu eskatzen zoskuna, ez? Eta ez dago duki prixarik grabatzerakoan, eta, bueno, hori egon da bai, Freiren, koautorearen eskua, ez da? Bueno, eixa nabaritu dala. Hay cosas de estas que ya tocamos con Bizardurak, entonces, bueno, no me pillaba tampoco de lejos, ¿no? Y este disco también es muy ecléctico, es muy amplio en la variedad de palos que toca. Y entonces yo, no sé, cuando escuché el disco me sorprendió mucho porque eso, ¿no? Dije, joroba, cómo mola, ¿no? A mí personalmente me da gusto tocar, pero este grupo lo que sí que me ha permitido es eso, experimentar un poco con cosas que no había tocado demasiado y cosas de estas, ¿no? Diskoa grabatzeaz gain, produkzio lanak egin ditu Fredi Pelaez soinu teknikariak, Potxoko estudioetan. Esan daiteke, taldekide bat gehiago izan dela grabaketa egunetan. Bai, bueno, Frei teklistia da bera, orduan jamonak sartu dago burlitzerrak, pianuak. Bai, gero konponketak idatzi behin ditu. Bai, bueno, produktore lana. Ez dakit nik, falta motatzen dut disko askotan produkzio lana Euskal Herrian, ez? Ja, jendia nivel hartzen darean bai lan eitzen da produktoriekin, baina hola, nivel sumi hauetan igual jendia ez da sartzen horretan. Eta, bueno, nik uste dut interesantia da. Bestela oso planoa gelitzen die diskoak, gaur egun musika asko entzuten dugu eta musika asko da, eta hori, matizak, emoteko disko eta beste bideo batzuk hartzeko nik uste dut produktorien lana importantea da. Eta Freik lan asko egin dago.
Eta gaina hori izan idea, bai, ez? Piskat jolastia horrekin eta berrura jatzen dan. Askotan produktorekin bai pasatzen da, igual kriston temazo emoten dena lokalian, gero diskuan ez. Junginen kanta batzuk nahiko eginda, eta beste kantutan struktura nagusia edo ideia nagusia pixka garatuta, eta Anja Fredikin produzio lanetan hasi ginen, eta forma emoten hasi ginen hainbat kantutan. Eta lehenengo hasi ginen grabatzen bateria, sekzio ritmikoa orokorrian, eta denbora larregi zinen egon, baina aukizaban bere lana, bai. Diskoak atzen hasi adurretik bere estudiora joan ginen, ensaio bat egin ginoan bere estudioan, bera kantuak ezagutzeko, eta aholku batzuk eta emanteko, kantuak komentatzeko. Eta gero hor prisa barik ibili gara, nahi beste denbora pasatu dugu estudioan, berak ez duzko inongo mugari jarri, arregloak idatzi duzku, eta gozada bat, pilo bat ikasten da berakin, eta kantuek asko irabazi da. Fredi pianoan tekletan birtuoso da, eta hotxe da bere lana, eta ikasten da. Ahotsak izan dira disko honetako kezka nagusietako bat. Aitorrek hartu du ardura nagusia, berak sortu bai ditu hitz gehienak. Maitanek ere protagonismoa du hainbat kantuetan, eta abesti askotan biko eran abesten dute. Ahotsak hori izan niretako arazo handi bat. Ni naiz abeslaria sekula izan, eta nire ahotsa beti pixkat, koro batzuk itxeko ondo, baina ez neban ikusten gauza askotarako gehiago. Sinistu behar izan alde balain. Eta, atonuak aldatuta eta beste, lortzen junginan, zehose. Gero Maitanen ahotsa zauan, ni baino poderio gehiago, hobeto afinatzen da, asko hobeto kantatzen da. Pasatzen dara, letra batzun eria ziela. Orduan, honestuak izateko, gauza batzun nik kantau emean ditxuan. Orduan, pixkat hor zauan dilemia. Eta kantu asko da bia hotzetara kantauta, etxian iguala kantatzen ginen zen, gauzak eta ondo gelitzen die, eta beste batzutan bera dauka presentzia gehiago, eta esto. Jendeak esaten da, Maitanek ez, gehiago kantau behago zegoen igual, ez? Baina, Maitan kantuak, letrak zukin dozunean, beste bat imodia kantatzeko, ez dakit, niri zai etxofaton. Eta, alabe asko kantatzen dago eta biso artean guztotu nahiko txugun dela. Nik uste dut duoak eta daren momentutan nahiko ondo funtzionatzen da bela, eta gainera abestu ez dago gaizki abesten, igual sinistia falta jako edo lantzia pixka bat, Eta, nire partia azkenian disko honetan kantatzea da, ez dut instrumentu joten diskoa mentzat, eta, nik uste dut ondo gelitzu diela hotzak diskoan. Aitorrek hobetu esan gutzu ez, baina bere egonka esan berantzate bai ez, lehenengo aliz horlako pixuarekin maintzat bere hotza grabatzen. Eta hor da maitza ez, eta gero Maitanen hotza maravilla bat. Sí, claramente las voces yo creo que aquí son súper importantes y siempre hay que un poco ver cómo van ellos para ir nosotros detrás, ¿no? Un poco ese colchón que necesitan para un poco que todo fluya. Gero direktuan azkenian abesti batzuk tokatzen niri beste taldekoak ez diren beste pertsona batzuk
abesten dabena bestixak neri tokatzen jat, adibidez abesti bat Artolak abesten dabena, beste bat Mikel Garatek abesten dabena, eta kasu horretan, bueno, erak ez baldin badare egun horretan publiko bezala, nik abesten ditut Aitorrekin, eta bueno, beste berzino bat da, diskuan agertzen ez dana, baina, bueno, nik uste dut nahiko txukun defendatzen ditugula. Bai, generalian diskonen ideia zaua, bueno, pixkat eriotza, transmutazio, alkimian transmutazio hori, eraldatze prozesu horrek, zela eriotza txiki horrek egunerokoak superalimia dien, aurrera eraman dien, eta hori, atzian ideia hori dago. Eriotza txiki horrek, transmutazioak eta aldaketak. Bizitzan emoten dien aldaketak. Eta hori, bai mostratzen da iluntasun hori, bai beti letra gero doiazte hori argira. Estudioan gitarra asko grabatu dira kantu bakoitzean. Zuzenekoetan ere 3 gitarra jole aritzen dira denbora osoan zehar. Bai, kantu gitarreroak dira asko, ez? Beste batzutan igual ahotsa melodiak ero biolinak ero dauke pixua, baina kantu batzu popero edo rockerunak gitarra naharmentzela, gitarra elektrikoa, eta animoak grabauta dela. Bai, akustika da ere, gitarrak eta gero, bi 3 kantutan Adolfon kantuak. Adolfo gainera kapasko ditzen ditu gitarrekin. Un poco lo que hice es moverme dentro del terreno que domino un poco más. Y es un poco, tema de la psicodelia, ¿no? Pero bueno, después está Gaua que no tiene nada que ver con la psicodelia. O sea, me dijo, quiero guitarras más o menos fuertes, con fuzz y cosas de estas, y las otras tienen un tratamiento distinto, ¿no? Las guitarras tienen más reverb, o con una afinación abierta, cosas de estas, ¿no? Ez dakit, ez nuke esango disko gitarrero badala. Bai da, gitarrero normalia izaten da beste ez bat emote jako, ez. Bai da gitarrak, baina, beste matiz batzuk igual. Urte batzuk banindu jano, zuzenekotan da akustikea joten, eta, disputatzen dut, baina pasan banukan gogu beste lasaitasun batekin, da gehiago diskutatzeko kontzertutan elektrike hartu, sarota pixka bat atera, eta ontxe igual bigarren plano baten gitarra joten egon da, asko diskutatzen nabiela, eta hori, gitarrista moduan nabiela diskutatzen. Yo a Ikaetz le tengo que oír siempre para ver qué toca él, ¿no? Entonces yo voy un poco, depende de lo que oiga él, tocando lo que yo voy viendo que eso, ¿no? Hay arreglos distintos que no están en el disco y eso. Y yo creo que en el directo hemos conseguido un equilibrio entre las 3 guitarras, que se complementan. Bai, gure rollo da, gitarren asuntua. Ez dakit, elektronika ez du kontrolatzen, eta hortik tiraka. Harria taldea jorratzen duen musika era ezin da zirkuitu bakarrean kokatu. Edozein lekutan jo dezake taldeak, aurrean belarriak adi dituen ikuslegoa badago bederen. Justo azkeneko kontzertu honetako osteko afaixan egon ginen asko tratatzen tema hau, zela guk itzen dugun musika mota hau pixkat berak adoian, ez? Behintzat jende gaztia mugitzen dabena ez da guk eskintzen duguna. Egongo da jendea baietz, ez? Mantentzen dabena, baina roka, roka edo, pixkat orokortze aldera, pixkat dekapakaida moretan dagoela. Orduan, ukidu aukera ia oinarte jotzeko leku oso politxetan. Gaztetxetan gustora gabiz.
handi gatoz da beti gaiz gustora. Baina, bueno, aretotan gustora gaiz, ez dakit leku komodoa die joteko. Jaialdixak, ez dakit, olako leku handi baten honekin ez du jo, nik jo izan dut igual beste talde batekin, baina nik gustora funtzionako da, ela. Geixa, hori maita esaten da, pixkat, hori, ja denpora galdatu indiela. Gu pixkat, mundu hortaia pixkat galduta, lehen berbait egin bana, lehen programatzen jendia erretiratzen hasi da, eta, bueno, gare hor pixkat, galduta. Sare sozialak ez ditzu kontrolatzen, pereza ondixea moten dau, sare sozialen asuntuak, saltzen ibiltzia, infierno. Diskoa kalean zuzeneko emanaldietan murgildua da banda. Orain arteko kontzertuekin pozik dira, eta diskoa zabaldu nahi lukete han-hemenka. Gustora, ondo, oso ondo gaiz pasatzen. Ondo, hasieran lehenengo parea kontzertu dakizu, ez dakizu zela funziona baina ondo. 6 pertsona gare oin taldean. Bergarako kontzerturako Fredi bera etorri zen, produktorea pianoa jotzera. Baina Aitorrek abipatu da bena oso giro ona dago gure artean eta nik uste dut ondo. Oso politxa, eduki dugu mota desberdinetako kontzertua, bai gaztetxe eta areto modukotan, da lehenengo kontzertua eta honen izan zen gaztetxean, estreinua, Amustei taldeakin, bergarakuekin, horrekin gerora be mate izan jo ginen. Baina, bi horien tartean bergaran jo ginen zen mina izan, diska aurkezpena herritxan da. Bilbon nabe behatzi edo nabe 9, eta oraingoz gure azkena izan da Oñatiko gaztelekua eta ekinez jaialdian joko bergaran, berriz etxian, baina beste giro baten da beste estenatoki baten. Ni guztua disko madala. Disko madala, ni guztora gaitu naiz. Beti ezagalitzen nahi disko, guztora disko egin. Baina, ikusiko, aiatzen da, badago mobitzen asuntua eta jende gustatzen jako ondo, eta ez dela aurrera segiko bizitza ez da musika bakarrik, gauza asko da bizitza honetan.